Egunon mundu guztia, espero dut. Ongi zaretela gaurkoan galdera berezi batekin gatoz. Nola izanen da iparraldea etorkizunean zehatzago 2040a? Estralurtarrak hemen izango ote ditugu, adimen artifizialak lekuak kenduko digu, ala azkenean ukango ote dugu gure Euskal Herri Euskaldun idilikoa. Galdera hori erantzuteko zuengana hurbildu gara, beraz, goazen. Nor zaitugu? Leiane, senperekoa, sortzez. Solin naiz, azkainekoa. Ni Laia deitzen ez. Ni Leina. Aize. Timeo. Luka. Nungoak zarete? Lexantzu. Etxebarri. Eta Lexantzu ere. Zuk zenbat urte ukango dituzu 2040an? Jakiten albada? Ba, berrogei. 2000koa naiz. Fite kalkulatu duzu, ongi? 51 urte. 28. Okay. 30 eta 30 Nik 28. 30 ere. Eta 30 ere bat. Nola ikusten duzu Ipar Euskal Herria 2040 urtean? Adibidez, ezakit iparralde osoan nola den, baina azkain inguruan eta dena biztanleria, populazioa gora doa, baina euskal biztanleria ez. Voilà. Là, tout de suite, je sais pas trop. Moi, ça fait que 2 ans bientôt que je suis au Pays Basque, donc je dirais beaucoup plus de population, une zone touristique améliorée. Eta espero dut, aeka eta ikastolen lanari esker hori igoko dela. Euskal Herri independentizatu bat, askea eta euskara ofizialarekin. Espero betuko dela euskararentzat eta gauza desberdinentzat. Pentsu dut ala ere gauza gehiago antolatuko direla eta jendea gehiago bilduko gaur egun baino Barnekaldean antolatuak diren gauzetara. Bizirauteko klima egonkor bat eta berbada ez okerragoa ez. Zuk non ikusten duzu zure burua 2040an? Ez dut ikusten nire burua beste nun baiten. Badelako hori komunitate giro bat. Je sais pas trop où je serai demain, mais j'espère tout de même rester ici en 2040. Nik Euskal Herrian ikusten du nire burua, nun zehazki ez dakit. Nola nahi duzu izatea zuen bizia momentu hortan? Simplea, ez dakit. Lagunak eta jemanak atxikitzea eta berriak sortzea. Bai. Siberuan, ala Siberutik kanpo? Gauzak aldatzen badira Siberuan, bai. Gero gaur egungo egoeran edo ez bada deus aldatzen eta ez bortxaz. Gaur egun badena, zer gordeko zenuke 2040 urterako? Euskara, hasteko. Perso, je suis pas natif d'ici, mais la tradition me plaît. J'aime bien la découvrir. Je pense que c'est déjà tout d'abord ça qu'il faut garder. Bakigo larrialdi egoeran dela, beraz, biztanena nik esperantza dudala hemendik urte luzerako iraunen duela. Pas trop construire de bâtiments aussi, peut-être garder plus les maisons typiques d'ici, l'architecture basque, c'est important je pense. Iparraldean, bedan gure egietat gehienak ezagutzen gira edo eta hurbiltasun hori, elkar laguntza. Kontzertuak, azokak, olako gauza guztiak mantentzea niretzat da oso importantea. Ni Euskaldun gisa, niretzat da beti ezakit nola erran bizki unkigarria beti. Sentitzen naiz komunitate batean. Ze gauza batez ere kenduko zenukete 2040irako? Diren pixkat ideia atzerakoiak eta jendeen gandik heldu direnak eta. Gaur egungo turismo masifikazio hau, espero dute orekatu haua izanen dela. À propos du tourisme, peut-être il y a certaines choses qu'on devrait peut-être restreindre. Txipietan girenez, beti badira gauzak mintzo da, bata besteari buruz eta errete ditugu gauzak eta hori bai. Badira gudu txikiak, herrien artean, iparralde egoalde artean, frantses eta euskaldunen artean. Ez dakit nola, baina beharko genuke komunikazioan edo jendea interesarazi. Hemen bukatzen da gure bidaia, baina galderak airean segitzen du. Nolakoa izango da 2040 urtean iparraldea? Zure erantzuna nahi dugu, beraz ez du da eta emaiguzu iruzkinetan eta bitartean ongi segi eta laster arte.